Badakizue San Zelaia dela Europako seguruena, eta era berean aurki jaso dago ere sari importantea, ezta? Munduko zelairik importantena eta hobeena izatea. Bueno, hori esan da. Segaitik ez dugu bihurtuko San Mamés rezikletan ere importante. Segaitik ez zelairik garbiena, zelairik sostengarriena bihurtu. Eta hori egin behar dugu. Eta horregaitik egiten dugu rezikleta kanpaina hau. Hasi gaitezen beraz, hau edatzen Bizkaia osora, eta hasi gaitezen rezikleta era berean indartzen. Eskerrik asko. Akordio berria daukagu berriro, Bizkaiko aldundiagaz. Beti esaten dugu atletika bere inguruagaz eta bere gizarteagaz egon behar dara sensibilizatuta. Proiektu sozialetara ez dugula sensible garela eta ez dugula beste leku batera begiratzen. Eta orain dela denbora gutxi, Heziki proiektua edukazioaren inguruan eta umearen inguruan firmatu genuen, sinatu genuen Bizkaiko aldundiagaz, eta bain reziklaketa beste proiektu garrantzitsu bat da, gure gizartea hobetzeko, garbiago izateko, danona da, eta danok responsabilizatu behar gara gauza honetan ere kontzientziatzeko eta gure ingurua garbiago egoteko eta hobeto egoteko, ez? San Mamesen gaude, ez? Atletiken leku espezial bat da, baina hau atletika inguru guztietan dago, Bizkaia guztien, eta bakarrik ez da gelditu behar San Mamesen eta Lezaman, ez? Inguru guztien eta saiatu behar gara danon artean hobetzeko hau.